aprobetsatzen ari gara egun hauetan etorri direla gurean egotera bi pertsona trajektoria ikaragarri interesgarri dutenak, bai Pepe Mujika, bai Lucía Topolansky. Egia esateko eredugarriak dira bai eraman duten bizitzagatik eta baita ere herriarekiko erakutsi duten konpromisoagatik. Eta horretan oinarritzen gara ere bai guk ere esateko eredugarria den eredu hori konpartitu gurekin eta guk gurea ere egiten partekatu dugu hoiekin. Eta ikusi ditugu bi proiektuen artean izugarrizko hurbiltasuna dagoela eta berez ere antzeko konpromisoak hartzen dugula. Ikusten dugu eta kontatu diegu gaur ere EH Bildu hauteskunde hauetan ere aurrera eramaten dituen hainbat konpromiso. Murrizketa sozialik ez dugula aurrera eramango, gure konpromiso osoa burujabetzaren alde eta erabakitzaren eskubidearen alde, baita ere konpromiso parte hartzarena, sinesten dugu beste eredu berria martxan jar daitekena, nun herria izango den protagonista, nun herria hartuko duen hitza eta nun herriaren interesaren alde hartuko dugu konpromiso guztiak gobernuak garatzeko.